Gaurko platera, zein izango da lehenengo platera? Hojaldre erreieneta de setas y gambas. Otarrantxka eta karduzizaz betetako ostorea. Bai. Horixe da, euskera garbi-garbian. Vale. Eta lehendabizi hasi baino lehen, osagaiak esango dizkizuet. Arrautza, amerikana saltza, sesamoa, irina, karduziza, ostorea, azenarioa, tipula, otarrantxkak, gurina, esnea eta esnegaina. Osagaiak esan ondoren, azitzeko prest. Vale, ederto. Lehenango hojaldre sartungula bara. Hori da, bai. Vale. Ingotzeko ze Zatiak, ez da? zatia. Eta gero hasiko era relleno hain. Behatzi, mendikan. Behatzi zati, ez da, gutxi gura bera. Labeko plakan jo jarri. Bai, eta ingotzeko ze zulutzo batzuk. Bai. Ez forma txarra hartzeko, holan gero izoten dugu. Gero brotxekin zarrautza ipiniko dizu gainetikan. Bai, eta sesamo apurtxu bet. Eta gero relleno haikin hasiko era. Honek dauzen bitartien laban. Gaurkonetan egingo duzu otanlaska eta kardu xixarekin. Eta beste batzutan aldatzen diozu rellenua, ez da? Bai. Betegarria. Hemen arautza. Bai. Lotxetxoaz. Bai. Zukotu du? Bai. Eta zuke bota sesamo apurtxu bet, panetik. 180 gradutan daukat prestatuta labe Bai, ondo. bai. Hola, nahiko? Holantxe. Listo? Gero postre egiteko erabiltzen dezuenean ostorea hau bea erabiltzen dezu, ezta? Bai. Azukrekin, da listo. Bai. Bueno, posterako, zein, sesamo? Ez izango ez ostorea, hojaldria. Hojaldri bai. Hoxen Baina behar. posterako inkentzeta azukeri eta almendria. Bai, baina masa berdina. Berdina. Bai. Eta hau bost, 10 minutu bai, ezta? Bai, 15. 15 minutu. Bai. Bale, 15 minutu emango dizkiot. Eta listo. Bitartean, beste zerbait egingo ginuke. Bale, oin gara relleno hainken. A ver, nik jogonaz berduri eminken. Bai. Bueno, hemen guzartena martxan. Hemen salteatu egingo dituzu, bai tipula eta azenarioa. Zer da hori. Eta gero botako zera? Zeta... Eta gero... Karduzixak. Karduzizak. Bai. Eta gero langostino. Vale, otarraskak. Zurituko dizkizut nahi Bai, bai. Eta nola zuritu ditut? Oso-osoikan. Osorik eta txikitu. Txikitu. Bai. Hau nire kontu. Bale, gordo nizo gonaz Guztiak berduriagaz. zuritu dituk zei aliak o lauekin horrela nahiko. Zer nola ikusten dizu? Lau benikoa. Laurek. Bai. Egun hauetan alkarrekin imagina kontu kontatu ditugu. Bai, Eta aste osoa ez da. Aste osoan. Nik galdera mordo bat egin dizkizut. Eta momentu honetan zuri okurritzen zazu zerbait kontatzea. Zagitarriko kontua. Oi. Jatetxeko anedotaren bat. Zakit ba. Gero ez du balio ekotxian bueltan ezatea. Ai, hori kontatu bari. Bai, ez da, baina. Hori da. Oina hemen lanien zauzen dien, Claro. ez jatzu akordetan ez zebez. Gero bai, etorko esatezana burure, baina. Galperri da, guan txinga. Claro. Bai. Zatiak horrela txikiak, o pixka eta ondillo? Ez, holan txikia. Vale. Bai. Hori da martxan deku, eta inguz zetak, kardu zetak. Bai.
indar pixka gehiago ipiniko diot. Bai, Ondo guaz, hau gero dakoagu saltza berotzeko, ez Bai, da? bai. Hemen izan deleno, amerikana saltza dala. bai, lehengoan enekoa pasan Hori da. zerien. Da izan ezko errepikat, gogoratzen nahi pixkat, bari barezki batzuk ipini ginen zuen, uste dezala porrua zenarioa tipula, gero pipertxorixoa pixkat ere bai, Bai, badakit koñakekin guzti genuela, bai. eta gero zalda bezala, zalda bota geniola, o fumeta, Fume arrainen arraiena, hori da, bai, perdurigazen porruegaz hori eta da, bai, eta gero Pipuliegas. koñakekin, eta hori, Bai. eta guzti hori birrindu, bai, eta beti bezala iragaz itxinotikan, eta horako saltza goxua. bai, Vale. Orain adibidez kendu ditugun otarreska azalak buruekin, horiek izozgailuan gorde, eta beste egun batean, saltza hori egiteko, atea, bai. irakin, da ur hori, aproposa, saltza hori egiteko, ezta? Egiteko. Hemen, ez da ezer botatzen. Bai, ze horregaz saltzigaz gero, inken du rape amerikana, Bai. bai. Eta oneri fondoan miteko, Bai, atzo txangurroa Goxo Ramonek egin egiteko. zigun plantxan, baina beste aukera bada baita ere zuek egiten duzue, Bai, ala amerikana. ala amerikana. Ondo. Hemen zerbait gehiago gehituko diozu? Oine, botakotzuko zetak, Bale, pixkat igual hori pixka gehiago jarriko neko, ez iritzen zazu. Bale. Bai, pixka gehiago jarri duzu. ezke gero bota bitzeko Orduan gutxi. holantzik, apurtxuek. Ze gero mantekila apurtxu betenteko bertan. Bale, orduan ez. Orduan, hori, Bat ez bali bada bestia. hori. Apurtxutek Hola. saltiten denien, botako zetak, Bai. Ondo? bai, Listo. Eta pixka gehiago emango diot, eta honei, guan, izena kardu xixa, ardu ziza, gaur ikasitako izena. Zuk ere bai, ez da? bai, Gaur bidok, ikasi duen izen berria. botakotzuko gatza, Hola? Bale, Ondo oin goaz. botakotzeko, Otarreskak, bai, hori da, bai. Hemen saltza, jarriko saltza, bai. ja, joan gora emintien, botakotzeko marizkada purtxuek, horrentzako nikoa da, eta nata purtxuek, rebajetea, holan. Hone bakarrik eta berotuz gero nau, listo deku, eta joan gora horri ja relleno hainken, Vale. botakotzeko, Zin berdezu igual hori zen, pixka bexamela moduan horrela. bai, bai, Hori da, ondo. Txan honegaz, Bai, ligatu bezala, hori, gurin pixkatekin eta irinaekin, ez da? Bai, apurtxu, Bai. Horriteke, hori jogitzia bazein, Bai. ze gero bota bizako leze hau. Mantekia, bostentzien. Claro, bueno, ulertzen da zeratik anetzinu nahi, zea bota. Hori, gurina, olio pixka gehiago, oan gurina bota bertzalako. Claro. Hori da, Bai, ostantzien gero larrek raziento gelituten da. bai. Hau apurtxu así un poquito. Hori da. Bakotzeko. Gogoratzen zean nola lehenengo egunean izan izun, aspaldi etzala gure programara emakume bat etorri. Bai, ez da, Hori da. aspaldu ez dela etorri. Eta guri programa jarraitzen dutenak eskaera handia zegoen, noizbaito emakume gehiago animatu behar duela etortzen gure programara. Bai, Eta zuk nola pasa ezu? Ni bai, Animatu beste jatetxetako zukaldaria emakumea etortzen baita, ere? etorteko, bueno, Ondo da. eiteko un paso palante, no? Hori da, zukalde barruan egoten bari mazazte, kanporatzeko eta beste aukera badala hemen, ezta? Bai. Eta hasierako Ba, eze, lotzat hori a ber, danok eukitzen behar, bai, baina, bueno, ze gero. asko dauz, neska dauzenak, Bai, asko. bai, orduen, a ber, hola? Esan da bezala, txoriena bildua, itb.com idatzi, eta listo. Bueno, ja horreien oaia, Bai. martxan deku, Bai. Listo. Saltzi Hori deku, bai. listo, eta oino Eta labian 15 minutu pasako zian, eta atarakuz,
hojaldri. Nik uste dut nahiko jo diala, ez dakiz izango diozun zuk, begiratu nabaren bazu, Bai. ziritzen zazun, baina Bai. nik uste dut neurriz. Honera hacemos, Maricruz, Hola, nahiko, ezta? ondo. Ondo, ezta? Vale. Vale, mitxe. Bueno, oin pare bategaz nikoa du. Bigaz, Bigaz, vale. bai, presentetako platera, Abezemozkoak. bai, horrezek. Pike txikitxuak, ez, ondo, Ondo. ondo, vale. Bai. Eta Vale. bueno, ja, Erditikan zabaltzea nahi? O nola zabaltzen dituzu? bai, erdi buelta, bai, Erdi buelta, bai. Txapela pixkatola, hori. Hauek tapa bezala gainean jartzeko, Hori. horrela. A ber, Bai. ja, emingu ja martxan ez da, platera. Bai, txibizketan nahizu nintzen. Txaurratuko izut. Ba, bale. Bai, ondo. Emingu saltzie, egie. Amerikana saltza, ez negain pixkatekin, alkartu biak, irakin eta listo. Gero, hojaldri. Bai. Aldrian, vale. Bai. Igual bertan, hobeto hemen gainean, bete eta ego gainean jarri, ono lengoz. Ez, berton. Berton, Bai. aurton emitxen. Vale, berton. Bai, ze... Jeuzinken da purtsu bete Bai, eta reienoa. orduan, jausten dana, o eroritzen dana, bertan gelditu dira. Bai, hori. Beran grazize dana barruen barik, Hori da. holan, como erdize barruen, erdize kanpoan. Bai, postore Hola. honek, betegarri ugari, ondo daka. Ni gero, Gainetikan, hola. Eta botakotzuku perejila putxo, zein baino dure, egiten dituzu plater guztiak, Bai. Bai, azken atzo barazkiekin, ze polita izan zen, eta hau, beste Bai. modu desberdinean, eta baita ere. Hori da, gaurko lehen da biziko platera. Oraintxe, gure xefaren azken ukitu ezan, eta prest dastatzeko. Ostorea, zati txikitan egin, arrautza eta sesamoarekin estali, eta labean sartu. Tipula azenarioa, karduziza eta otarraskak salteatu. Guztiarekin bexamela egin. Amerikar saltza esnegainarekin irakin. Ostorea bete eta aurkeztu. Dastatzeko momentua. Bai, Jose, zure permisuekin, banoa, ezta? Hau zeharo desberdina, egun hauetakoa baina, bueno. Bai, be, erreza eta hainteko, eta... Kurioso, jan nahi nuen, baina, bueno, zati bedero izan. Fina, plateran, goxua. Bai, Ostoreakin daula, zeharo desberdina, baina bexamela goxo-goxua daka, bere karduziza eta otarreskakin, eta gaurko hasiera ona. ederto.